Urteetan zehar, eskualdeko udalek eta ikastetxeek eskola kiroleko egitura indartsu bat garatu dute. Horren fruitu nagusia, eskualdeko eskola kiroleko programa da. Kirol aniztasun eta kirol haztapen balioetan oinarrituz, gazteek hainbat kirol ezagutzeko aukera izan dezaten errazten du. Orain, berdintasunerantz aurrera pausu bat eman da, eta Mindara elkartearekin batera, eskola kirol egokituko programa jarri da martxan. Gipuzkoako Foru Aldundia, Oarsoaldeako eskola kirola bultzatu nahian, aniztasun funtzionala duten haur eta gazteei zuzentzeko ibilbidea hasi zuten 2022-2023 ikasturtean. Aniztasun funtzionala duten haur eta gazteei zuzenduta dago EKE proiektua, 21 urte bitartekoak direna, eta Oarsoaldeako eskualdean bizi edo ikasi behar dute ezaugarri moduan parte hartzeko. Open emateak ikastetxetan egiten da, haurraren ikastetxean hori baita haurraren eremu naturala, baina ekintzak eta Mindarako hezitzaileak burutzen dituzte. Ditugu bi programak, EKE programa barruan, direla uretako saioak eta gero lurreko saioak. Hasi berri den programa izan da, aurten hasi duguna, eta onura berezeki aniztasun funtzionala duten haur eta gazteek parte hartzeko aukera izango dutela, ez? Beraien eskoletan, beraien gelakideekin eta era berdinean, ez? Bestek aukera duten bezala, beraiek ere aukera izango dute. Bai, eta azkenen kirola sustatu, ez? Azkenean aniztasun funtzionala izateagatik, ez da baztertu behar, baizik eta animatu denak kirola egitera eta aurrera egitera.